Kaixo, gu Iker Bengoetxea, Irati López eta Leire Carreras gare, Arizmendi ikastolako bigarren batxilergoko ikasleak eta Europako Gazte Parlamentua zer den eta bertan zer egiten dugun azaldu behar dizuegu. Orduan, Europako Gazte Parlamentua Europa mailako erakunde bat da, gaztei bideratutakoa, eta 41 herrialdetan dauena, eta bertan egiten dena da Europa mailako arazoak landu, arazo politikoak, edo sozialak, ekonomikoak, eta saiatzen, normalian arazo horiek saiatzen gaztei bideratuta egoten die. Erakundean helburua da gaztien interesa sustatzea gizartea eta politikarekin lotutako gaien inguruan, eta horretaz gain Europar identitatea bermatzea eta tolerantzia eta horrelako baloreak sustatzea gazten artean. Sesioi dagokionez, bilatzen daue pertsona batzuk eta perfil konkretu batekin. Eta garrantzitsuena ez da ze ideia daukozun, edo daukozun ikasketak, edo horrek ez dauko zerikusirik, dauko gehiago zerikusia zu zelakoa zaren. Adibidez, bilatzen dago jende ekintzailea dana, originala, elkarlanean lan itxeko gai dana, ez daukona lotzarik jendean aurrian hitz egiteko, ze, askotan interbentzioak eukibiozu, eta igual, altzatu itxen zare zure aurkitik, eta daukotzu hor, jende mordo bat begira, eta eukibiozu, eta bai, zuk, lotzarik ez oso eukibia. Eta hori, eta azkenean guk dana inglesez itxen dugu, nahiz eta, hizkuntza ofizialak Euskal Parlamentuan die inglesa eta frantzesa, baina normalian jendeak inglesez itxen dau dana. Eta, inglesa bada garrantzitsua, zu komunikabun bizarelako inglesez, baina ez da irizpide bat jende hartzeko. Beti, igual inglesa bie dozu, ze zure elkarrizketa danak inglesez izango die, baina maila ez da garrantzitsua. Eta, gero sesioak 3 mailatan banatuko ziren, alde batetik da Europakoa, eta horretan da nazioarteko sesioak edo saioak, eta horiek antolatu dituzte Europa zentraletik esan dauen antolakuntza de. Eta horietara famosien Espainiako lagunenak, baina gure kasuan goiaz forum batera, eta Turkian joango gare, eta Turkiako herrialdeko antolakuntzak antolatutako sesio antzerakoa, baina herrialde ezberdinetako jendia joango da. Eta, guaz ginen Euskal Herriko mailan, hau Espainia barruan izango zen, eta holakoak itxen die, astero doiaz bat itxen, eta hortik zailkatuak izan ginen, eta Espainiako sesioara ere jangitzen, eta egon ginen egun batzuk, eta hortik lehenengo 10 artean gelditu gatik EIPen parte gara, eta horregatik goiaz Turkian. Eta, saio guztiak daukie ditura antzerakoa, hasiera baten itxen die jokuak eta taldekideak ezagutzeko lotzak entzeko eta lan. Gero lanera pasetan zare, azten zare pixkat gaian inguruan informatzen edo iritzi desberdinak hartzen eta abar. Eta gero etortzen da benetan asamblea antzerako hori danak dotore fan eta orduan interbentzioak eta orduan saiatzen gare heltzen konklusio batera edo arazoak konpontzeko modu batera.